Lastermarka hauek ere noski ezabatu egin daitezke, bai? Eta editatu egin daitezke. Kasu honetan, beste lastermarka bat sortuko dut, Urnietako udalakoa. Hemen uzten dut, eta ikusten duzuenez, alde batetik bestera mugitzen baldin banaiz, hauek mantendu egiten dira. Eskuineko botoiari ematen baldin badiot, hau, suprimir, ezabatzeko, eliminatzeko aukera emango du. Ematen baldin badiot, ezabatu egiten du. Badago beste tresna erabilgarri bat, oso erabilgarria dena, eta hori da, gure lastermarkak izen aldatzeko, ez? Kasu honetan ondo daude. Urnietako udala, hasiera Magali ikastetxea. Baina, nahi baldin badut, izen hau, askoz ere laburrago edo motzago idatzi dezaket. Adibidez, eskuineko botoiari ematen baldin badiot beti bezala, honetan, editarri ematen diot, eta hemen, lastermarka honen izena aldatu dezaket. Esate baterako, Magale jarriko diot. Eta begiratu nola gelditzen den. Magale bezala. Benetan, erabilgarria da hau. Izan ere, begiratu adibidez nik baditut hemen, lastermarka batzuk sekulako izenarekin. Hau adibidez. Hau da word reference hiztegia, ingeleseko hiztegia. Bueno, begiratu ze izen puska duen honek. Izen aldatu ingo diot, askoz ere motzago jarriko dut. Horretarako eskuineko botoiari eman, eta editarri emango diogu, eta hemen jarriko dugu dictionary. Era honetan, lortuko dugu lastermarka hau, edo lastermarka honen izena, asko laburtzea. Eta begitan, hobeto sartzen da, ez da?